Kaixo, egun ondanoi. Bueno, Gipuzkoako lurralde basogintzaren egoerari eta etorkizuneko basogintza politikari buruzko ponentzin deu gaur, baita, eta bueno, lehendik ordezkapenik ez deu, orduan aurreko aktako bilera onartzeko danak ados, bale, hau batez onartzen dugu. Eta orain dugu Edu Zabala Galarza, Garagatza, barkatu. Baso biziak plataformati dator eta behari utziko dugu. Orduan Edu, 30 minutu dituzu eta nahi dezunean. Ados, bueno, ez dakit merezi duen jartzea mikroa, bai? Bai, jasotzeko, bale. Ados, ezken ni berria naiz. Bai, jarritzen gaituztenak, bale. Bueno, eskerrik asko lehendabizi, EH Bilduri gonbidapena eukera emateagatik gure proposamenak eta iritziak plazaratzeko batzar nagusietan. Bueno, hasiko naiz pixka bat, espada agertzen edo azaltzen zeintzu garen, ez? Baso bizia plataforma martxoan, aurten 3 urte bete ditugu. Gu baino lehen plataforma sortu horretikan, baso dinen bat herritan, baso biziak taldeak. Eta ikusi genuen momentu batean, bazela garaia koordinatzeko. Orduan, momentu horretan, 10 gehi bat, geunden plataforman, eta gaur egun, 21 bat inguru gaude. Batzuk dira propio bakarrik baso biziak dinamikaren barruan sartzen direnak, eta beste batzuk dira generalistakoak, nolabait naturzaleak, ingurumenari osotasunean begiratzen diotenak, eta bar. Bai, orduan, nahiko anitza da taldea, presentzia daukagu 3 lurraldetan, bai Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Eta orduan, bide bat hasi genuen, eta gure emaitzetariko bat, gure web horrian ikus daiteken bezala da, 3 urte hauetan, 2 urte terdi hauetan, lortu dugula landatzea 18.000 zugaitz, 20 espezietakoak, 20 espeziez berdin, eta 60 etare inguru. Esan beharra dago ere guk, hainbat kasutan lan egiten dugula Lurgaia Fundazioarekin batera, beraiek ere laguntzen digute, batzuk Lurgaia gabe ere aurrera egiten dute, baina hor dago koordinazio bat, elkar laguntza bat, eta bar. Orduan hori esan da, pixka bat aurrera egingo dut. Orduan, gure ponentzia honetan lehendabizi pentsatzen dugu funtsezkoa dela hitzak konkretatzea, hau da, zer da basoa, eta zer ez den basoa, guretzat, beti ere gure ikuspuntutik. Basoa ekosistema anitz bada, bioanistasunaren garapena bermatzen duena, bere alor guztietan, baita ere uraren babesa, kudeaketa, lurraren sorkuntzan laguntzen duena, eta nola ez airearen bizkaba hori CO2 xurgatzen duena, eta balio naturalez gain, gero eta gehiago entzuten den kontzeptua da onura ekosistemikoak ematen dizkigunak. Pandemia ostean, nahiko garbi daukagu, hainbat jende edo gehienok, ze faltan botatzen genuen natura edo basoa. Ez doduzten inori bururatuko zitzaionik pandemia lehendabiziko irtera egiteko aukera izan zuenean, eukaliptos edo pinuz jositako gune batera joatea paseatzera. Ez daki zergatikan. Segurazki, joango ziren, basoa definitzen dugun horretara, bai. Bestea zer da, hemen badago hitz joko pixka maltzurra, interes batzuk eskutatzen dituena bere atzekaldean, eta basoa esaten denean batzutan eskutatzen da zugaitz landaketak, hau da, monolaborantza. Zugaitz landaketak ez dira basoa, zugaitz landaketa dira lerroz lerro, espezie bakarreko, adin bereko zugaitz espezie bat edo landatzen duena eta helburu produktibo zilegia, baina produktiboa duena, baina gure ustez nabarmen kaltetzen duena bioanistasuna. Ondorio batzu ditu, eta ondorio horietaz askotan ez da hitz egiten, bakarrik horrek ematen dizkigun edo dizkien sektoreari ematen dizkien onuretaz, baina sortzen dituen kalteak inork ez dugu eta egin nahi, eta egon badaude. Orduan zer gertatzen da hitzekin, monolabarantzari edo zuhaitz landaketari basoa deitzea, errealitatea manipulatzea da guretzat, gero ikusiko dugu monopolioa hitz egiten dugunean,
nolatan basotik adibidez fundazioak, BSTK fundazioak hitz egiten du Gipuzkoan 71,5 basoa direla. Ez dira basoak. Dira zuhaitz landaketak. Eta orduan, manipulatzen ditugunean hitzak, helburu konkreto batzuekin egiten da, nolabait zuritu nahi dugu gure proiektatu nahi dugun irudi bat, eta horrela, nolabait engainatzen ari gara jendea, ez? Orduan, honekin batera esan behar, esaten dugu berde guztiak ez direla basoak. Eta oraintxu, Europako Eurokamarak onartu du lege bat debekatzen duena greenwashing delakoa. Debekatzen du greenwashinga etiketetan, non informazio faltsua edo erabilera maltzurra baldin badago hitzekin, nolabait bideratzeko konsumitzaileak hori erostera, eta debekatzen da ere nolabait mezu generikoak hori bideratzen dutenak. Orduan, gu pentsatzen dugu kontu zibili behar dela, esaten dugunarekin ez baldin bada egia, ez bada guztiz egia. Eta orduan, hemen dago direktiba bat, etiketatuaz gain, baina que prohíbe el uso de indicaciones medioambientales peligrosas. Guretzat, arriskutsua da esatea basoa, deitzea basoa ez den bat, zera bati. Orduan, hori alde batetikan. Orduan, berde guztiak ez dira basoak. Berdeak, bai, jendea begiratzen duenean mendira, ikusten du berde dagoela, baina monolaborantza dira kasu gehienetan. Bigarren puntuan esaten dugu autokritika, ea non dagoen. Egoerak, monolaborantzaren egoerak eta produzio sistemak ekarri gaitu 60 urteren bueltan edo gutxi gora bera, gaur egun daukagun egoera tamalgarri honetara, hau da, begiratzen ditugu gure pinadiak, edo batzuen pinadiak, eta ikusten dugu gaixotasun bat edatu dela, eta iritsi dela ja topera nolabait esatearren, hau da, xingola marroia, banda marroiaren gaixotasuna, denok ikusten duzue, joaten zaretenean, goienatik joaten mazarete edo, pinadia ikusten dira marroi daudela. Orduan gaixotasun bat ja goia jodu, ja ezin du, lurrak ezin du gehiago eman. Zer gertatzen da, metafora bat erabiliz, gu landatzen badugu baratz batean letxuak behin eta berriro, eta espadiogu ematen lurrari behar duen janaria, lurrak ez dio emango, hor landatzen denari behar duena. Eta hori gertatzen da, askuntza azkarreko espezie hauekin. Ateratzen dute, baina ez dute ezer bueltatzen trukean. Basoak bai bueltatzen du. Eta badakigu zentimetro bat dur sortzeko behar direla 100 urte gutxi gora bera. Baina arraseko mosketa erabiltzen denean, eta behin eta berriro erabiltzen da beharrezkoa duelako monolaborantzak, arraseko mosketaren ondoren geratzen den lur gorri hori babesik gabe, hori zentimetro bat ez askoz gehiago joaten dira maldan bera erreketara. Eta galtzen ari gara lurra, eta galtzen ari gara ingurumen baliabideak sistema honengatik. Orduan, gainera elkartu da gaixotasun hori larrialdi klimatikoarekin. Ez da, koinzidentzia den edo ez, baina, elkartu dira bi elementu. Eta bi elementu horiek elkartu ondoren ez dugu, edo horre bultzatu dutenak produzio sistema hori, ez dute inongo autokritikarik egiten. Beste alde batera begiratzen dute, eta egiten dutena da, pinu radiata, pinu insignia, aldatzea beste pinu batengatik, izan maritimoa, izan kriptomeria, izan sekuoia. Baina jarraitu nahi dute sistema berdinarekin, berberarekin. Eta gu behar duguna da, basoak, orain modan dagoen beste izbat, erresilientia gau da, aurre egingo diotela berme batekin egoera klimatiko, muturreko egoera klimatikoari. Eta monolaborantzak ez dio aurre egingo horri. Zen normalian dira espezie pirofitoak. Hau da, zuaren aurrean erantzuten dela modu bortitzean. Eta zer esanik ez eukaliptoaren kasuan. Orduan, eredu berberarekin jarraitzea egoera honetan, gaixotasun alde batetikan, lurrak ezin duelako gehiago eman, eta bestetikan larrialdi klimatikoa, guretzat iruzurra egitea da gizarteari. Hitz egingo dugu behin eta berriro gizarteari buruz, ezain beste lurjabei buruz. Lurjabeak dira ekuazioaren zati bat. Baina gero gaude gizartea, eta gizartea da gero eta gehiago arduratuta dagoena gai hauetaz. Guk eze proposatzen dugu, baso autoktonoa lehenestea. Hemen gero pasatzen badizuete dokumentu hau, ikusiko duzue, badaukagula, hemen badago adibidez, azalpen zientifiko bat, non Eluyarrek esaten du, adibidez, denok dakiguna, baso autoktonoak zuhaiz landaketak baino
hobeak dira ekosistemarentzat. Nik uste hori da berezko perogruia da bat, baina batzuei ezai esartzen bere eskema produktiboan mendia eta basoa edo zerbait gehiago dela egurra ematea baino. Bueno, larrialdi klimatikoaren aroan orduan, esan behar dugu, egurraz gain, badaudela beste zerbitzu ekosistemikoa, bada elementu berri bat ere bai, zerbitzu ekosistemikoan, non horren barnean sartzen da, baso multifunzional bat, ez bakarrik egurra ekoizten duena, hori da historiaren zati bat, badaude beste eredu batzuk ere, guk ez dugu ukatzen ekonomia aldetikan jorratu behar dela basoa, ez dugu ukatzen, ez dugu esan nahi, bakarrik nahi ditugula basoak berreskuratzea, deno paseatzeko gure motxilarekin igande goizean, handikan, ez du esaten hori bakarrik, esaten dugu baita ere, sektoreari begira, eta gizarteari begira, badaudela beste modu batzuk basoa kudeatzeko, bai. Eta orduan gure aliatu nagusiak izango dira, ez? Bai uraren aldetikan, bai lurra ekoiztearen aldetikan, lurra babestearen aldetikan, muturreko egoera klimatikoen aurrean, eta bar, eta bar. Orduan horretarako ze behar dugu, bertako zugaitzak landatzea, eta horretarako behar ditugu bertako mintegiak izatea, eta eskualde maila maldin badira, hobe. Gu daramagu 2 urte, formakuntza ikastaroak jasotzen, bertako mintegietan, eta asmoa da, eta ia batzuk egin dute, implementatzea mintegi ezagutu dugun, edo formakuntza horren bitartez ezagutu dugun informazio hori aplikatzeak gu, hainbat herritan, badauzkagu, edosi dira edo kustodia moduan utzi dizkigute lurrak, eta hor mintegia jarri ditugu. Orduan, hor sortzen ditugun edo landatzen ditugun zugaitzak ez dira nahikoa, gero landaketak egiten ditugunean, horregatik handaukagu joaten gara batera lurgaiarekin adibidez. Baina, segertatzen ari da ere, naiz eta batzutan landatzen diren demagun pagoak, aritzak, arteak, gorostiak, batzutan gure susmoa da, hoiek kanpotik ekartzen direla, ez direla hemengoak. Zea jola du, jola du, zeren bertako zugaitzak erresilientea dira, esan nahi duenek, muturreko egoeren aurrean erantzuten dutela kanpokoak baino hobeto. Eta orduan, gu pentsatzen dugu hori bai kontrolatu beharra dago, da berdin da nondik ekartzen dugun pagoa, izan Rumaniatik, izan Belgikatik, izan, ez da berdina, zeren esan dakoa. Gero, erantzuna, edo beraien ibilbidea, edo bere bizitza itxaropena ez da inbestekoa. Bai. Bueno, konservazioa, hemen badago beste historia bat, behin eta berriro errepikatuko duguna, Euskadiko baso plangintza 1984-2030. Gu, oraintxe bertan hasiko gineateke saltoak ematen, hau jarriko baliz martzan, eta da Jaurlaritzak egin zuen plan bat, 1984ean. Eta hori hitz egiten da oso gauza garrantzitsuari buruz, hau da, baso babesleak. Bere garaian, pentsa noiz, Jaurlaritza pentsatuzun eta erabakizun egin behar zela plangintza bat, zeren gure lurrak, igaduraren poderioz, eta bar, galtzen ari ginen lurrak, galtzen ari ginen baliabide naturalak, eta hori babestu beharra zegoela. Eta egingo de konparaketa bat, badakizue ere, oraintxu, Europa mailan jarri dela ez proposamen bat egin zen natura leheneratzeko lege bat, ez? Baina azkenean atzera bota dute, Hungria eta ez dakiz emate gehiago, ez dute oso garbi ikusi, eta zirudien lortu behar genula, eta hor esaten dena zer da, 2030erako degradatutako, bai lurrean eta bai itsasinguruko eremuetan degradatutako gune horiek 120 berreskuratu behar zirela 2030erako. Zoragarri, guretzat gune degradatua baita ere da monolaborantza betetzen duena. Zeren zuek ikusten baduzue, badaude argazki aski esanguratsuak arraseko mosketa bat egin ondoren nola geratzen den mendia gorririk eta pistaz josita, hori espada ingurune degradatua, zer da ingurune degradatua. Hor ez da inor bizi. Ez abererik, ez dandarerik, ez ezer. Ze pasatzen denean makinaria, arrasean mozten du dena. Bai, orduan gu pentsatzen genuen, hori izan zitekela tresna legal bat, nolabait exigitzeko administrazioari berreskuratu behar zirela lurroiek, baina zoritxarrez bertan behera geratu da, itxoin beharko da, edo ikusiko dugu nola ateratzen den aurrera ateratzen bada. Baina, eske hori baino lehen, gutxi gora bera,
bueno, gutxi gora bera ez, 1980an Jaurlaritzak jarrizun baso plangintza bat indarrean, baina hor esaten da, 70.000 hektarea lur pribatu, edota gero gehiago publikoak ere, berreskuratuko liratekeela basoak babesteko. Eta basoa babesteko esaten dugunean baita ere da ura babesteko. Hau da, Ibaia, Erreka, Dijoan, Arroan, adibidez Leizaranen biotopoaren figura dago, babesten duena Errekaren bialdetara 5 metroko gune bat bertako herriberako basoarekin. Adibidez, zergatik ganezasi urratsak ematen, uraren garrantzia ikusita bai iturburuei eta bai Errekaren ibilguari alako baso babesden bidez. Arroa oso estua denean, igual dira 5 metro, arroa zabaltzen denean, gehiago izan marko litzateke, horrekin ekiditen ditugu uholdeak eta 1000 gauza gehiago, bai. 70.000 hektarea horietatik ez da landatu, ez da bat bera ere, eta ez da zugaiz bat bera ere. Esango duzue, baina landatzen ari dira zugaitzak, ez? Gipuzkoan da Bizkaian, baina hori dira lurjabe pribatuak eskatzen diotenean diputazioari landatu nahi du koniferak, landatu nahi dut Ostozabalak. Hori da beste historia bat. Hau da, administrazioa bera martxan jarri behar zuen plan bat, eta geratzen zaizkigu 6 urte. 6 urtetan sekulakoak egin daitezke. Nahi badugu. Eta guk esateko zergatik anez. Ez? Hemen daukagu bat. Eguneratu beharko da, seguro. Hobetu beharko da, seguro. Baina, guazen egitera. Zergatik ezin dugu hau egin. Europan ez dutelako egin, eta zea jola du. Hemen, garbi ikusten baditugu gauzak, aurrera egin dezagun, ez? Monopoli horik ez, basotik, BSTK. Hemengo talde batzuekin ja hitz egin dugu. Honen inguruan, sortu zenetik dauzkagun zalantza guztien inguruan. Iruditzen zaigu basogintzan monopolioa, seguretzat hau bihurtu daiteke monopolio bat, eta baita ere kompetentzia desleal esaten dena sortu dezake, hau da, lehiatze zitala delakoa, zeren proiektuan sartzen ez direnak, egoera kaskar batean egongo dira lehiatzeko beraien mako enpresa horren aurrean. Eta hemen badaude hainbat elementu, adibidez den esan dudana. Basoti sortu zenean, hasiera-hasieratik esan zuten, Gipuzkoako basoak 71,5 dira bere azaleran, ez da egia, esaten dugu, ez da basoa, da monolaborantza. Eta gainera kontuan hartu behar dugu, Ostozabaletan, Frondosasen barruan sartzen dela baita ere, eukalitua, kontxo. Orduan, berriatua inguruan da Bizkaian dauden eukalito landaka guztiak, dira frondosak, dira bertakoa, dira autoktonoak, ez. Orduan, hitzen garrantzia oso handia da. Zer esaten ari garen, eta zer proiektatu nahi dugun esaten ari garen horrekin. Proiektatu nahi duguna da, esatea, berdea gara, guztiz berdea, goiti bera, eta oso ondari gara. Ez dakiz emate, darama? Ogei? Daramat edo? Daramazu. Bale. Orduan, hor badode hainbat elementu, ni uste hori talde zuekin hitz egin dut eta azaldu dizuet, zintu dira gure zalantzak, baina horre gure ustez sortu edo proiektatu nahi dena lurjabeen artean, egin duten propagandan azken hilabetetan da, zue lasai bizi, guri eman lurra eta gu urte bukaeran emango dizugu diru bat trukean, barkatu. Pinadiak dauden egoeretan, nundikan aterako dute diru hori espada denon poltsikoetatik. Hau da, autofinantziak eta publikoaren aldetikan bai atera daiteke diru hori, baina hori pixka bat tramposoa da. Esatea lurjabe hoiei, bazkide lortu nahi duten lurjabe hoiei, gu egingo dugu gainera nahi dute enpresa totala izan, hau da. Beraia nahi dute moztu, garbitu, prozesatu eta komerzializatu. Segurazki hori basotikek ezin izango du egin beharko du externalizatu lan guzti horiek beste enpresa batzuetara, eta badakigu ze gertatzen den halako batean kontrol publikoa diluitzen denean beste enpresa pribatuen artean, ez? Gero hori oso zaila da manejatzen eta kontrolatzen. Orduan kontuz historianekin, zeren azkenean hemen monstruo bat agian sor daiteke, guk ez dugu usten posible dutenik, beraiek esaten dute 40.000 hektarea daudela lur pribatuak Gipuzkoan hori manejatzea. Eta gainera pinadiak eta lurra dauden egoeran oso zaila ikusten dugu.
Bueno, arraseko mosketa eskatzen dugu murriztea eta debekatzea, hau da, transizio ekologikoa hitz egiten dugunean behin eta berriro, hemen ere, pentsatzen dugu monolaborantzan egon behar dela transizio ekologiko bat, bertako basoetarantz. Orduan, arraseko mosketa badakizue, badakazu irudi bat, eta irudiak asko daude, hau da realitatea, zer egiten duen, hor ez dago bezerorik, ez da ez flora, ez fauna, ez ezer. Orduan, hori da kalte ekologiko larri bat. Eta pentsatzen dugu hori ezin dela onartu. Orduan, hori murriztu beharko litzateke, beti esaten ditugu, nola murriztu? Bueno, 130ko pendizetik gora ezin da egin. Eta 130tik bera joan beharko ginatekeia, poliki-poliki, sakabanaketak egiten, nola da, bakanketak egiten eta bar, baso horiek transizioa bermatzen eta bestela, hainbat kasutan pinadietan gertatzen ari da, berez gaixotzen ari dela, eta berez lur hori regeneratzen ari dela bertako espeziekin, bera bakarrik. Ama lurra badaki zer behar duen, eta ez duena behar da maila honetako monolaborantza. Orduan, arraseko mosketa zuntzitzailea da, eta behar da hori kontrolatu bai ala bai. Lurren eta uren zaintza ziurtatu, eta berriro bueltatzen naiz Euskadiko baso plangintza horretara, behin eta berriro guk erreparatzen diguna, hemen dago, ordu zuek gero ikusiko duzu, eta hemen daude sinatu zutenak, onartu zutenak. 3 diputazioak eta Eusko Jaurlaritzak. Orduan, hau baina gauza garbiagorik, eta guk hemen hainbat kontutan erabat ados gaude, goazen implementatzera hau, goazen baso babesdea jartzera, gutxienez, esan dudan alen, erreka arroetan, eta malda hondiko inguruetan, eta iturburuetan, zeren ura behar izango dugu. Hemen beti euria egiten du, orain arte, ikusiko da, hori ez dago gure eskuetan, baina beste gauza batzuk bai daude gure eskuetan. Hau da, gestioan hainona baldin badira, hainbat alderdi, froga dezatela orain, gerora begira badukatela plan bat, eta plana ez da enpresa madereroei egurra ematea posik eukitzeko, hori ez da plana. Orduan, horren alde, biotopo izendapena adibidez da izalanen dagoen bezala, edo baita ere, unibertsitate aldetikan eta lurren eta uren arloan ikerketa praktiko gehiago egitea. Europatikan eta badakizue nolabait uren ibilguetan, erreketan eta dauden arresiak eta horrela badago zea proiektu bat nolabait hori laguntzen duena kentzen eta bar. Eta unibertsitateko hainbat irakaslek eta hor lanean ari dira, eta emaitzak, ingurumenari begirako emaitzak positiboak lortzen ari dira. Eta ez gara hitz egiten ari baso soil bat, eta baizik eta alik eta baso anitza behar dugu hori bermatzeko. Eta orduan zer gure paperak eta gure egurrak eta nondik enkarriko ditugu. Kanpotikan enkargatuko dugu Portugaleri, bidaliko dugu gure Madrilen esaten duten bezala, Ayuso bizitatu zuenean hauteskundeak, Galizian esan zuen ze polita dira zuen eukaliptoak, baina Madrilen ez dugu ez da bat bera nahi. Osea, guk ez dugu, guretzat ez duguna nahi ez diogu beste bati bidali nahi, baina horrez eskatzen du. Onartzea egin behar dela azterketa bat, jakiteko gu 3 lurraldeetan ze konsumoa daukagun egur eta derivatuetan, eta horren arabera esatea zer lurra azalera behar dugun hori ekoizteko. Hortik aurrera egiten dena ez da izango gure beharretarako, izango da enpresa horren behar ekonomikoetarako, esportaziorako eta bar. Orduan, guk nahi ez dugun bezala beste batzuei bidaltzea gure marroia, nolabait esatearen azkarre, eta modu txarrean, baitare ez dugu zergatikan onartu behar beste batzuen marroiak. Hau da, Europa aldean espaduten nahi, eukaliptoak espaduten nahi monolaborantza, gu zergatikan asumitu behar dugu kota hori, eta berdin esango lukete gallegoek, bereziki, edo Kantauri inguruan dauden Kantabro eta Asturianoak. Moratoriak eta debekuak. Badakizue, Bizkaia moratoria bat ezarri zela eukaliptoaren inguruan, eta Gipuzkoan debeku bat. Guk eskatzen duguna da moratoria eta debeku hori behin betirako mantentzea. Zeren badago, Eusko Legebiltzarrak 2008an eskatutako ingurumen eragin bat eukalipto landaketen inguruan, eta, egin zuten Euskal Herriko Unibertsitateko talde batek eta Arantzadi elkarteak. Ez gehiago tardatzen du, baina,
azkenean ateratzen da. Hemen dago. Eukalipto landaketen ingurumen eragina EAEn eta inguruetan. Egileak, talde bat unibertsitatekoa eta Arantzadi elkarteko ornitologia eta herpetologia taldea. Bueno, emaitza ondorioen laburpena zein da, irakurriko dizuet. Emaitzek argi eta sistematikoki adierazten dute eukaliptoen ingurumen eragin negatiboa. Aurkitutako emaitzak bildu ditugun ia 30 aldagaietatik, ia ez dago eukaliptoek ingurumen eragin positibori duenek. Hauek aztertu zituzten 223 txosten edo lan eukaliptoaren eraginaren inguruan, eta harrituta, egon naiz Arturo Elóseguiren hainbat hitzaldietan, da berak aitortzen zuen, sekulan mundu zientifikoan ez dela egon halako, normalean egoten dira irizpide kontrajarriak, ez gai baten inguruan edo. Baina hemen ia aho batez danak bat zetozen, eta horrek harridura sortu zien talde hauei. Orduan, nahiko garbi dago, eukaliptoaren kasuan are gehiago, ze eragin negatiboa duen horrelako monolaborantza batek. Bueno, eta beste fenomena bat gertatzen ari dena da lurra. Lurra galtzen ari gara, ez lur fisikoa, lurra salekoa, arraseko mosketakin, baizik eta lurra jabegoa. Gaixotasun honekin gertatu izan da, eta baita ere aldaketa errelebo generazionalarekin, badakizue basotiken azken argazkian agertzen zen Bergarako Aitona bat, txapelakin eta diputazioko basotikeko batzuk, eta atzean pinadi bat, azaltzen bere azken egitasmoak. Ni uste dut marketing aldetikan oso nabarmen geratzen dela zer saltzen ari diren. Batetikan, atzean pinua daude, ados. Eta bestetikan, hor ondoan daukatena, errespetu guztierekin, 80 piko urteko persona bada, eta zer duzu, hau etorkizunerako proiektua da, edo desagertzear dagoen sektore baten proiektua da. Zeren lagapen moduan utziko dizkieten alurrak, izen beharko lirateke nik uste dut errelegu hartzen dutena jende gaztea, ez? Bentatzen dut. Bueno, orduan, lurra segertatzen ari da, oso merke dagoela, 10 sentimometro karratu uste dagoela. Orduan segertatzen ari da, hainbat enpresa, ni Eibartarra naiz eta bakite Eibarren, Kantabriatik etorri dela enpresa bat erostera lurrak. Gero landatzeko, sudurpuntan jartzen zaiona. Eta hori gertatu da, baita Atxondo inguruan, eta beste leku batzuetan ere. Bai bertako enpresak, eta bai kanpoko enpresak. Eta halako batean, denporarekin noizbait, udaletxeak edo noizbait jartzen bada basogintza beste norabide batean, ez egurraren bakarri beste norabide batean, udaletxek ez dute izango lurrak hori aurrera eramateko. Zeren beste batzuk erosi dituzte. Orduan, kontuz honekin, zeren poliki-poliki gertatzen ari den gauza bada. Zorionez edo, gure lurraldea hain malkartsua da, hain aldapatxua, eta hain egoera kaskarrean daude pinuak, ze enpresario batzuk etortzen direnean, eta hori ikusten dutenean esan gute, honek ez di merezi. Naiz eta merke egon lurrak, hemen inber dudan inbertsioa, eta aterako dudan etekina, gerora, ez di merezi. Orduan, horre pixkat, babesten gaitu, baina kontuz lurraren jabegoarekin. Bueno, basogintza ez industrialari lagundu. Guk esaten dugu, aposto egin behar dugula, mendia ez da bakarrik, egurra. Batzu behiratzeote mendira eta bakarrik usteote egurra eta euro batzuk. Badaude, dirua ateratzeko hortara baldin badoaz, beste esparru batzuk ere bai. Men adibidez jarriko dizuek Kostarrikako eredu bat. Kostarrikara lekutara joan zera, basotik ari da aldarrikatzen ipar Europako ereduak hartu dituela kontuan, hemen Nafarroan bertan dituenean ereduak, edo Sorian. Adibidez hemen dago, pago por servicios ambientales, la experiencia de Costa Rica. Esaten du pago, ez du esaten subvención. Orduan, hemen esaten du adibidez, los pagos no son subvenciones, sino una retribución equitativa por el valor de los servicios ambientales, servicios ecosistémicos. Ez direla hitz egiten ari egurraz bakarrik. Egurra da ekuazioaren zati bat. Eta esaten du, reducción de emisiones de gases de efecto invernadero, eta esango duzu. Basotik esaten du baita ere CO2 murrizteko duela. Bai, baina ez gaude ados. Monolaborantzak bere balantze orokorrean ez du gutxitzen CO2a. Zeren, mosten baduzu, 25 urtera, edo eukaliptoarekin bezala, 10 urtera, hor CO2a metatutakoa pikutara doa. Protección del agua para uso en zonas urbanas, kontuz. Guk zute baldin badago,
Eta gero euria baldin badago, badakigu ze pasatzen dan. Errauts guzti horiek errekara doaz, errekatik urtegira, eta gero ur hori potabilizatzeko zer egin behar da. Gasto gehiago hori potabilizatzeko. Orduan, azkenean beti ari gara hitz egiten gure poltsikoetaz. Protección de la biodiversidad. Baina hori zer da, lauts hori eta bost musker? Ez, askoz gehiago da. Eta begiratu nahi badugu ere, ikuspuntu turistikotik ere, dirua ematen du horrek ere. Investigación, mejora genética y protección de los ecosistemas y formas de vida. Conservación de paisajes naturales, particularmente para fines turísticos. Bueno, pues adibidez, hau da, adibide bat. El programa de pago de servicios forestales de Costa Rica compensa a los propietarios forestales por los servicios ambientales que brindan los bosques, tales como la protección de recursos hídricos. Orduan, uste dut, ireki behar dugula gure fokoa, orain arte eramaten gaituzte, astoa bezala, kartola jarrita hemendik, eta ez, daude aukera gehiago, baita ere, diru aldetikan, nolabait basoaren inguruan. Adibidez gero, basogintza industrialarekin jarraitu nahi duena, bale, ados, baina ordaindu dezala zerga ekologiko bat. Zergatikan, modu produktibo horrek, kalteak ekartzen dituelako, esan dugu, ze kalte. Orduan, jarraitu nahi duzu sistema horrekin zergatikan, badakizue, ez dakizuen, eukaliptoren landaketa egitzen diote, alperren landaketa zeren. Zu landatzen duzu baina eukaliptoa, mozten da, eta ipurditik ateratzen da barriro. Behin eta bitan. Hirugarren aldian eukaliptoa kaskarragoa izango da, ze lurraia agortuago dago. Baina ez ara ezertaz arduratu behar, orduan. Zure filosofia baldin bada, sektore horretan, ezertaz ez arduratzea, bale, egin zazu, baina kalte batzuk ekarriko dituzu, eta kalte horiek ordaindu behar dizkiozu gizarteari. Ze kalteak hemen agertzen dira, uraren potabilizazioa, portuetako dragatze lanak, bere garaian berriatuatik eta hor monolaborantzatik ugolde batzuen edo eurite batzuen ondoren erakarritako lurrak blokeatu zuten Ondarruko portua. Itxasontziba geratu zen trabatuta portuan. Orduan, dragatze lanak zeinek egin zituen. Erakunde publiko batek, zeine pagatu zituen denok. Beraz, bueno, zute arriskuak, irudiak esanguratxoa dira. Eskerrean dakazue, 2017an Portugalean, egon ziren zute bortitzoien, on 74 persona hil ziren. Batzuk hor, modu dramatikoan, autopistan harrapatuta. Autopistan edo autobide batean harrapatuta, eta ikusten duzu zugaitzak inguruan daudenak, precisamente ez direla autoktonoak, ez? Eskubikoa da, duela bi udazken, aurreko udazkenean ez aurrekoan, Balmasedan, ziren 500 hektarea, 500 hektareetatik 420 ziren publikoak eta gestionatzen zituen Bizkaiako diputazioak eta dakigunez, gonbidatu gintuztelako udaletxetik hitzaldi bat ematera, gehienak ziren 30-40 urte inguruko pinuak. Eta esaten dute, justo Balmaseda libratu zela zutetik, nahikoa zela airearen norabidea aldatzea 5 gradu, Balmaseda erabat kaltetzeko. Eta libratu ziren horretatik. Hor ikusten duzu ez gertu egon zen. Eta ez du inorkitze egiten gero ze kostea eukizuen hor egin ziren kontratazio guztiak, baita helikopteroen alkilerra hori kontrolatzeko, eta, bueno, brigada guztiak, eta bar. Hori sekulako kostea eukidu. Eta tristena da, gerora, diputazioak esan zuela, bueno, birlandatuko dugu. Badakigu, birlandatu dutela, 170 koniferekin berriro ere. Orduan, lehengo lepotik burua, zaharrak berri. Hori ez da, guretzat, ente publiko batek, eraman behar duen eredua. Eredugarria izan behar baldin bada, eta betetzen mazaigu hau, transizio energetikoaz, guazen pausoak ematera nodara bide horretan. Nola posible da berriro ere landatzea 10-7 koniferak? Horrela dago asuntua. Bueno, guk eskatzen duguna da, babestu behar direla gune urbanoak, baserriak, bordak, nekazala, beltzaintza eraikinak, errepideak, industrialdeak eta bestelako eraikinak halako arriskoaren aurrean. Hitz egiten ari gara, katastrofista gara? Ez. Zoritxarrez ez. Duela bi uda ikusi zen, ze gertatu zen, Balmasedan, bai? Ez gara hitz egiten ari Errioxaz edo hementxe bertan. Eta bere garaian ere gertatu zen Arno inguruan. Deba, Mendaro, hor guztian ere gertatu zen.
Orduan, ez gaitezen izenan, ez dakit, ostrukarena egin, pentsatzen guri ezaigula gertatuko. Aldaketa klimatikoa denontzat dator, ez batzuentzat eta beste batzuentzat ez. Orduan esaten dugula, babestu behar dela, gerriko berdea jarri behar dira, edo muga batzuk, edo segurtasun espazioak, ez dena posible da joatea Mendaroko autopistatik, Mendaro parean, eta ikustea pegatuta autopistara eukalituak landatuta daudean, ez dakit figatu zareten, edo bueno, beste kaso batzuetan larriagoak. Orduan, goazen, segurtasun eremuak egiten gure esparru guzti horien inguruan, bai, gune urbanoak eta baserria, borda, nekazali erekinak, eta bar, eta bar, eta bar. Ze hitz egiten ari gara espezie pirofituetaz, eta ez dakit entzun duzu ere, gero eta gehiago zuteak ez dira garaibatekoa bezala, baizik eta 6. belaunaldia sari gara hitz egiten, non dira zute batzuk ez dijoaztela betik, joaten dira goitik. Eta eukalitoen kasuan, erreparatu behar diozue, eukalito daukal azala, zintzilik eta bar, eta hoi, zu hartzen dutenean gai dira, aidean, egan, 2-3 kilometro joateko zuzko mingaina bezala. Orduan, goitik handi joan zutea, bakarrik kontrolatu daiteke helikoptero eta hegazkinekin. Baina, segertatzen da, halako zute bat iristen denean baso autoktono batera, basoak ere, gureak ere erretzen dira, baina beste abiadura batekin, eta beheragotik, eta hori baso zuhiltzaile kontrolatu dezakete hobeto. Bestea ez, bestea oso zaila da. Orduan, bueno, hemen gero esaten dugu, guretzat oso importantea da, hitz egiten denean basotik eta bar, basoa abandonatuta dago. Ez, barkatu, abandonatuta dagoena da sektorea, bera. Lehen sektorea abandonatuta dago, baso gintzan ere. Zeren, esango didazu bestela zer den, esatea persona bati, imaidazu zure lurrak eta aztu, eta kobratuko duzu urte bukaeran dirutxo bat. Baina aztu horretaz, hori abandonoa da. Zu nahi baduzu implementatu lehen sektore potente bat eragingarria, eta ez dana jarri diru guztia, ostalaritzan edo, hirugarren mailako zerbitzuetan, egin beharko duzu inbertsio bat informatzeko eta formatzeko sektorea. Nola Kristo erakarriko ditugu gazteak lehen sektorera, ikusten badute hor bakarri dagoela, ez dagoela proiekturik, ez dago proiekturik. Basotik ez da proiektu bat, basotik da enpresa bat, nahi duena irabazi batzu lortu. Badaude adibide gehiago, jendeari esan behar diozu badaudela beste modu batzuk dirua irabazteko ere, mendian. Eta bide batzu daudela, adibidez, guk esaten dugu zergatikan ez implementatu ziklo formatiboak. Ziklo formatiboak jendeari emateko aukerak, mira, hau egin daiteke, adibidez, gaztainadiak. Frogatuta dago, gaztainadi batek 20 urtetan ematen duela 6 edo 8 aldiz diru gehiago hektareaka eukalitoa baino gehiago. Zergatik esatu dut eukalitoa? Delako 10 urtera mozten dena eta teorian da sekulako etekinak ematen dituena. Beste trampa bat. Bueno, hemen dago, hau Asturiasen eta Galizian hainbat lekutan egin dute, ez da gauza berria. Gaztainen gaixotasuna, beste txertaketa batzuekin eta gaindituta dago. Orduan, posible da, sustraian mikorrizatzea, ondjoak ateratzea, egurra kalitatezkoa da, hobea da, eta gaztainak ere balio erantzi handia dute. Bestela galdetu frantzesei zer dan marron glase. Marron glase, etekin monetario aldetikan, badu. Orduan, jendeari esan behar zaio, ze beste aukera dauden, badaude aukerak. Ez da dana egurra. Hauek esaten digute bakarri begiratu gara. Basoa asko zabalagoa da. Eta Sorian, adibidez, eta hemen adibidez, Aragoiko adibidea. Bukatzen guten batzea. Bale. Badaudela adibideak adibidez, Sorian, Aragoian, non itortzen dute, ondjoak berak ematen duela egurra baino askoz gehiago. Bueno, eta badirudi bakarrik sektore honetan eragilea direla batetikan administrazioa eta bestetikan lurjabeak, ez barkatu. Badaude ere baso langileak, badaude basozainak eta badaude zintzilariak. Hiru horiek gabe sektore hau joango da errenka, beti bezala, betiko ereduekin. Baina baso langileak lan baldintza egokiak, duinak espaldin badituzte eta administrazioa kontratatzen baditu modu eskaz batean, haiek arriskoan daukate bere zeregina. Eta haiek gabe, barkatu baina basoa, egur produzioa ez doa inora. Bigarrena, basozainak dira gure begiak,
basoetan, gertatzen, no? Baso zain, berak hitzak esaten du. Eta haiei espadio jaramonik egiten, edo administrazioa berak, haiei salaketa jartzen dituztenean, topea jartzen badiete, eta artxibatzen badituzte, beraiek egindako salaketak, eta sartzen dituzte kajoian, geizki gabiltza. Eta zientzilariak aplikatuta basoari, nolabait, haiek emango dizkigute pistak modu egoki batean eta fundamento batekin erabakiak hartzeko. Eukalipto landaketen inguruan bezala, esan ziguten bezala, ezetz horrek ez duela, kaltetzen duela nabarmen bioaniztasuna. Eta ematen dizkigute datoak. Eta gure iritzietatik aparte, kontrastatu beharko dugu zeinekin, mundu zientifikoarekin, basogintzari lotutako mundu zientifiko horrekin, biologo, geologo, eta bar, egin nahi duguna ea zuzena den edo ez. Eta horrekin ja. Mila esker, eta orain batzorkide bakoitzak izango ditu 10 minutu galderak egiteko. Hasiko gea Elkarrekin Gipuzkoa, Miren Etxebeste Anderea, zurea dezu hitza. Eskerrik asko, mahaiburu anderea. Eta eskerrik asko edu, azalpen guztiengatik, izan genuen bileran dagoeneko itzen genuen sendo honi buruz, eta hitzezit, hartzen ditugu zure azalpen guztiak, ze oso argi dago, eta zientziari entzun da, argi dago. Zalantzak ze egia da, aipatu duzu gauza bat dela, ez dena esaten askotan, baina egia da, basoen abandonari buruz asko hitz egiten dela, asko entzun dugu horri buruz, eta batzuk esaten dute baita ere, mendiak zikin daudela, abandonuta daudelako. Baina zuk esan duzu, lehen sektorea da, azken batean abandonatuta dagona, edo gero eta zailtasun gehiago azkenak erreleboa, belenaldi erreleboa lortzeko, ez? Eta hori azken batean ere bada, hamarkadetan zehar, deno dakigu, baserrietatik egin dituzen aleginak izan direla, beren seme alabak hirietara eramateko. Ikasi, inbertsio guztiak juten zen, hurrengo belaunaldiek baserrian ez geratzeko. Ez justo kontrakoa, eta bain dakagu, markadetan zehar egin dugunaren ondorioa, inorez dagoela baserrietan. Eta, karo, ni huelta batean martzaio, dari gabe, eta horretarako, erabat adoz, basolanen, nekazaritzaren inguruko lan guztien duintasuna bermatu behar dugula, eta hor, ari ez nik uste, diru laguntzen bidetik, baina hortikan aratago joan behar gehala, zein ez du ikusten bere etorkizuna diru laguntzen morrontza batean. Errentagarritasuna bilatu behar da, lehen sektoreak eman dezakeen guztian. Interesgarri erutu zait, onjoena, gaztain ondoena, eta badagolako hor baita, errentagarritasun bat. Era berean, bai klima aldaketa, ezin dugu katu. Egia da, dazkagun espeziak, zientziari batzuk esaten dutela, hemen egon baldin badira 500 urtetan aguantatuko dutela, eta beste batzuk esaten dute ezetz. Hor bai egia da, zientziaren entzun da, badakagula hemen, etorkizunari begira, zailtasun bat ere bai, erabakitzea zein espezie lehen etxiko ditugun, zeintzuk ez, mix horretan, erabat ados basoak mixtura bat izan behar dela, ezin dira monolaborantzak izan, hori ahultzea delako, baina, karo, espezien lehen este horretan, bai, zuen iritzi argia neko genuke jakin. Ze momenturen batien erabakiko dugulako, ze espezie lehen etxe eta zeintzuk ez. Eta hori da, hemendikan 20 urtera izango ditugun basoak hemen erabakiko dira. Eta agian izango dira erresilienteak edo agian ez. Eta izango da gure erabakia, eta hor gure sorbalden gainean datuko dara bai, ez, erabaki hori. Orduan, zure iritzia honen inguruan, klima aldaketari ongien egokituko zaizkion espeziak zeintzuk ez da daitezkeen. Horren inguruan zer esan dezakezun. Eta gero baita ere, klima aldaketarekin lotuta ere bai, nola baloratzen duzuen berriki aurten onartutako klima aldaketaren eta energia trantsizioaren legea. Zegune honetan, badakigu, korridoro ekologikoetan eolikoak edo dena delakoa jarri daitekela lehentasuna hori delako. Trantsizio energetikoa lehen esten delako beste guztiaren gainetik. Nola baloratzen duzue hori, hauste duzuen Eusko Jaurlaritza berriak hori berrikusi beharko lukeela. Adibidez, edo ondo iruditzen zaizuen, dagoen moduan. Eta bi galdera horiekin, eta nola baloratzen duzue baita ere errentagarritasunaren ikuspuntutik ez dela dena egurra, baizik eta
basoaren azpian dauden sasiak, eta hori bai zeo zer badaela, eta entzun genulako bestean etorri zirela hemendikanen batik, eta egia da biomasari buruz ez egin zela. Biomasa ere badago hor, aukera bezala trantsizio energetiko honetan ez da sustatu, ez da ikusi, baina, bueno, egia da zuhaitzak berez ez direla moztu behar osorik biomasa lortzeko, eta hor badagoela baita ere, ez dakit, aukera bat, ez? Errentagarritasunaren bilaketan nola ikusten duzuen bateragarria biomasaren ekoizpena aldi beren gure bioaniztasunak zaintzarekin. Eta hori, eskerrik asko. Mila esker, Etxebeste Anderea. Alderdi Popularretik, Inigo Marrike, zura dezu hitza. Eskerrik asko, Amaia Presidenta. Muy buenos días, Egunon. Gracias por las explicaciones que nos ha traído aquí. Me ha llamado la atención su defensa del bosque autóctono y su encaje con el cambio climático, ¿no? Porque ¿cómo encaja el bosque autóctono con el cambio climático? Porque alguna vez este bosque autóctono también fue un bosque invasor. La historia de la Tierra dice así. ¿Qué especies se pueden adaptar? Quizá las dicte el propio cambio climático y no la mano del hombre, porque lo que ahora consideramos bosque autóctono, quizás hace no tanto tiempo, era un bosque invasor. Ese concepto me ha parecido interesante porque a veces nos podemos empeñar en cosas que dices, bueno, pues si es que hagamos lo que hagamos, la naturaleza va a dictar sentencia, ¿no? Y luego, respecto a la gestión de los bosques y el futuro que les ofrece a los baserritarras y a quienes pueden vivir del bosque y de la silvicultura, ¿cómo paliaría usted el desarraigo generacional que se produce? Porque si no ven negocios, si no es posible vivir de lo que tienen delante, difícilmente van a gestionar el bosque. Y el bosque necesita ser gestionado. Nos han dicho, porque si no se gestiona el bosque, se incendia, le pasan muchas cosas y hay que cuidarlo, requiere de un mantenimiento, ¿no? ¿Qué les aportaríamos, qué les diríamos a ese sector que se está demonizando de los que sacan dinero del bosque? ¿Cómo les diríamos que pueden vivir, que no pueden vivir? ¿Y qué mensaje queremos mandar a la sociedad? ¿La sociedad qué debe entender del bosque? ¿Que es una cosa que se mira y no se toca o una cosa que se puede tocar y mirar con cariño? Muchas gracias. Mila esker, Marrike jauna, eta orain Eusko Sozialistatik Iñaki Ruiz, zura dezu hitza. Bai, egunon, labur egingo porque zakat gainera estarria oso ondo. Eskerrik asko Garagarza jauna, emandako esplikazioengatik. Nik hartuko eta aurreko agerraldian ateratzen gai bati buruz oso interesgarria iruditu zitzaigun planteatutakoa izan zela fiskalitate puntutikan landatzerakoan, zuhaitzak landatzerakoan, adibidez, komentatu zuten igual euki zezaketela onuradun bat, onuradun fiskal bat plantatzerakoan. Baina ikusi eta justo eta komentatu den moduan aldaketa klimatikoa krisi batean gaudela, nola ikusiko zenuekete zuek gai hori jorratzea, oza, justo onuradun fiskalak izatea edo dozein zuhaitzetarako edo justo honi buruzen justo galdera zuhaitz propioak edo onuradunak izatea landatzerakoan edo pagoak egitea edo subentzio hori buruz egitea. Ez dakitu lertuen galdera, baina no. Hori da. Mila esker, Ruiz jauna. Eusko Abertzaleak izenean, Rafa Uribarren, zure dezu. Eskerrik asko, Mahaiburu Andrea. Eskerrik asko, Zabala jauna. Eman dituzun horako argiak eta eman dituzun opinioak edo zure iritziak interesgarriak dira eta baita eztabaidagarriak ere bai, gure ustez. Batetik nolabait atentzio handia ditu dit esan dezunean gizartea versus jabeak. Netzat hori izan da, ez dezu versus esan, baina nik hola hartu eta apuntea. Nolabait badao, zuentzat nolabait kontraesan bat. Nik uste noski jabeak gizarteko parte dira, baina gizarten beste jabeak izan da behitu ardurak ere.
Eta zerbait erakutsi baldin badigu gure baserri munduak orain arte izan da ardura bat izan dutela balio ambiental guztien inguruan ere. Lehen esaku berean sartu dituzu Bizkaiko eukaliptusak eta amengoak, eta horren ondoren eta amengo iniziatiba bat izan ondoren hemen bertan, Batzar Nagusitan, ikusi genuen nola, hemen Gipuzkoan eukaliptusen edadura oso txikia dela, 1,29 uste zela, eta ez dugu momentuz behintzat olako arriskurik ikusten hori monokultibo bat bezala esateko dela. Baina, hortik segituta eta gehien bat ikusirik errentagarritasuna oso kolokan dagoela basogintzan, sortu da abandonoa ugaltzen ari izana ikusirik eta esan dezuten bezala, esaten diozuen bezala, baso atlantikoa sortzen ari da ninean, nunbait baso atlantikoari ematen diogu, olako garrantzi bat, eta aldiz guk esaten duguna abandono horri etzaio garrantzi hori ematen, eta esaten, onura bat baliz bezala baso atlantiko hori sortzea. Guk uste dugu bintzat basoak kudeatu inbar dela. Agian izan daizke modelo ezberdinak. Zuk hemen, nolabait erakutsi duzu modelo bat, eta modelo hori, egokia izan leike, baino ustartuta nik uste basotik daukan asmoekin. Basotik egin dituzun azpimarra guztioiek, eskorrak, iruditzen zaizkit gehiagizkoak izan diala, baina hori da opinio bat, eta beste batzuen artean, baina bai uste sortzen ditula zalantza batzuk. Batetik, ez dakit, ze formula izango lukeen formula zabal bat batetik mantentzeko errentagarritasun minimo bat baso jabei, eta bestetikan, esan dituzun gauz interesgarriak ere zabaltzen juteko. Zu proposatu duzu eredu bat, eta horren inguruan nik ere galdetuko nuke. Diruta zer itzen danen, ea kalkulo bat egin dezuten ze koste ekonomikoa izango luken gure gizartearentzat, gure erakundeentzat. Hori batetikan. Gero beste gauz bat atentzioa ditu ditena, aipatu duzu balorazio bat inbarko litzakela, zenbat egur konsumitzen dugun, zenbat behar dan, eta horren arabera, hortara mugatu, gure basoak produzioan jartzeko. Gainantzeko guztia, gehatuko litzake produziotikan aparte. Gero alternatiba bezala, esaten dituzu, izan lehizke beste produzio batzuk, gaztaina, ontoak, eta bar. Ez dakit, nahikoa izango litzaken, lehen eukaliptusa baino ez da 8-10 aldiz gehiago ateatzeko aukera badagoela gaztainekin da bar da Galizianazio mendira landaketa horiek egiten, baina eta horren aldetikan galdetu ere nahiko nizuke ea zuek plataforma bezala aber zenbat gaztain ondo landatu dezuten orain arte. Horrez aparte, pistaren zaintzak ere nik uste oso interesgarria dirala, orduan noski baserritarrak ez baldin badu etekin bat ez du pistak zainduko eta galdu egingo lizkegu guztioiek, eta horrek eramaten duna da irisgarritasuna ere galtzea, eta irisgarritasuna ez bakarrik aisialdirako, baizik zutek daudenian ere bertara azkar iristeko tabar. Ez dakinik administrazio ezberdinak eremu municipalean, aldundiak, jaurlaritzak hartuko lukeen ardura guztiek mantentzeko modu egoki batean. Beste galdera bat ere egin da,
eta nik ados nago, eta hori ere galdetzeko naukan, biomasa lortzeko, biomasare alternatiba energetiko bezala, biomasa lortzeko baditugu beste iturri batzuk zuen ustez, eta momentuz hor usten ditute nire galdera eta burutazioak. Eskerrik asko. Mila esker, Uribarren jauna, eta orain Bildutik Eneritz Otamendi Anderea zure dezu hitza. Bueno, egun hon eta eskerrik asko Mahaiburu Andrea eta eskerrik asko Eduri ere bere azalpen guztiengatik eta batez ere ikuspegi aniztasuna ekartzagatik batzorde honetara, ez da? Gure intentzioa zen eta guri oso garrantzitsua iruditzen zaigu diskurtso ezberdinak, ikuskera ezberdinak ponentzia honetara ekartzea eta aberasgarria izan da gure ustez eduk plazaratutako ikuspegia. Badaudelako ikuspegi ezberdinak, abandonoa, bertako basoa landaketa, hitzek, esanahiak eta emataizea dizkien konotazioak eta gure ustez garrantzitsua da aniztasunean hitz egitea gauza guzti hauei buruz. Interesgarria iruditu zaigu ere, eduk aipatu duen 1994-2030 Euskadiko baso plana, apunte interesgarria iruditu zaigu, izan ere aspaldi idatzitako dokumentua da, dokumentu mardul eta interesgarriak idazten dira eta gero implementatzeko zailtasunak egoten dira, eta askotan ez dira aurrera eramaten eta baliabideak jartzea falta izaten da, eta guri ere dokumentu interesgarria iruditzen zaigu eduk ekarri diguna. Importantea iruditu zaigu eta gustatu zaigu planifikatzeko beharraz egin digun ekarpena. Azken finean, etorkizuneko erronkak ditu mahai gainean, gure iritziz inflexio puntu batean gaude, banda marroiak ekarri digun errealitatea, orain artera manden baso kudeaketa, eta horri gehituta klima larrialdia eta eman beharreko trantsizioa aurrean ditugun erronkak izan da, iruditzen zaigu inflexio puntu batean gaudela, eta horri nola aurre egin edo zer baso politika sustatu beharko lirateken etorkizuneko erronka hauek kontuan eukita, interesgarria iruditu zaigu, aipatu duzunez, planifikatzeko behar hori, ez? Azkenen baso ustiapena gure beharretara egokitu, eta aldi berean klima larrialdia, bioaniztasuna, naturgune sensibleen babesa, sute arriskuak ekiditea, baso erresilienteak sortzea, iruditzen zaigu gure etorkizuneko baso politikan kontuan hartu beharreko ardatz asko direla eta horrek guztiak planifikatzeko beharra ekarriko digula. Ez horregatik, pixka bat erantzun duzu ez, planifikatzeko behar horrek eta, baina zure ustez ze baso politika sustatu beharko litzateken erakundetatik erronka guzti hauek kontutan hartzeko, galdetuko nizuke, eta baita ere, ze aukera edo nola egin liteken gure lurraldean oreka bat lortzeko, bai bioaniztasunaren ikuspegitik, bai lehen aipatu ditudan naturgune sensiblen babesa eta hori nola uztartu, lurjabe gehienak pribatuak dituen lurralde batean, ez? Nola egin liteken hori. Eta baita ere, aipatu dut pixka, baina klima erronka berriei aurre egiteko, zuen ustez zein den estrategiarik egokiena. Hoxe litzake nire aldetik. Mila esker, Otamendi Anderea, eta Edu, oen dituzu 15 minutu, aldituzu galdera egokien zu. Nahiko labur erantzun beharko dez, zeren galdera asko dira, eta batzuk errepikatzen dira, beste batzuk ez. Baso, Elkarrekin Podemosek esan dugu baso resilienteak edo, zer ikusten dugu edo izan daiteken egoera larrialdi klimatiko honetan horri egiteko nolabaiteko baso
perfecto bat edo joera bat. Gau, nik uste dut horre badokagula guk akats bat eta pentsatzen dugu guk erabaki aldugula naturaren norabidea. Eta zorionez ez da horrela, naturak erabakiko du gure ordez, eta eramango gaitu, jarriko gaitu paretaren kontra, iristen denean momentua, zoritxarrez. Basoak, esaten ari da, gubentzen ditugu, irakorro ditugu, dokumentuak, non esaten den, gure basoa atlantikoa mediterreanizatzen ari dela. Hau da, basamortuaren garapena gerota zabalagoa da, zoritxarrez, peninsula mailan, ikustea besterik ez dago, Katalunia aldean eta zegora penagarria gertatzen ari da, ur eskaziagatik eta bar. Eta orduan gure zugaitzek erantzuten ari dira aldute moduan. Batzuk esaten dute, duela 2 urteko lehortean kaltetutako pinuak ez zuten erakutsi kalte hori bertan momentuan baizik eta orain erakusten ari dira, nolabait, ezin diotela eutxi, ez? Ezberdina da, gertatzea episodio klimatiko bat konkretua, momentu konkretu batean, epe labur batean, edo horrek irautea 1, 2, 3 urte. Eta orduan horrek jartzen du paretan kontra basoa zugaitza, ez? Hemen gogoratuko duzue, adibidez, duela 2 urte, esaten zen irailean bertan, pagoak urbian botatzen nahi zirela oztoa. Ezin zuten eutxi. Orduan, zugaitza badozkate bere mekanismoak, maila individualen, zein maila orokorrean, baina hori da asuntoa, ez? Ea den erantzun puntual bat, edo zoritxarrez presioa luzatzen baldin badoa, estrategia horiek funtzionatuko dieten, edo ez. Orduan, klaro, gure interbentzioa izan diteke, ezagutzen dugu, ez dakit nun, ez dakit ze zugaiz mota erantzuten duela ondo. Bueno, igual han ondo erantzuten du, baina hain ziurgabetasuna handia dago, egoera klimatikoa nola eragingo digun, horre ez daukagula tresna asko nire ustez halako erabaki borobilak hartzeko, ez? Gure ustez egin dezakeguna da, gutartean egiten garena ere, alik eta basoan itzena sortu, espezie asko tartekatuz, ez bat bakarra, guretzat ere monolaborantza da pagoa bakarri landatzea. Gauza bera da, ez dakit nahiago de pagoa, pinua baino, baina baita ere hori monolaborantza da, orduan guk ez dugu horrela jokatzen. Honekin lotuta, zuri erantzuteko, ea gu landatu dugun gaztainadiak, bai. Gure taldean badago Euskal Herriko hazien zarea, adibidez, dedikatzen da baso jangarrietaz, dedikatzen da bera. Eta orduan, bera badauka, gune bat, Gasteiz aldean osto dela, non espezie ezberdinekin lan egiten duen, txerto ezberdina landatzen probatzen ditu, eta gero hoiek, zugaitz hoiek, banatzen ditu interesa dutenen artean. Eta hori gure taldearen barruan dago, Euskal Herriko hazien zarea. Zer gehiago? Biomasaren asuntoa. Biomasa, gu lehen da biziko hitzaldi eman genuenean, sortu ginenean Irunen, Plaiondo Institutuan, gonbidatu genuen iparraldeko Zugarai taldea. Zugarai taldea egiten duena da biomasa maila lokalean lantzen du. Hau da, berak ez du 5 kilometroko bueltatikan aratago zabaltzen berak ekoiztutako biomasa hori. Eta biomasa hori sortzen du bertako baso autotonoetatik. Han ez daukate monolaborantza landaketarik. Orduan, hauek uste direla Baigorri ingurukoak edo, eta egiten dutena da, sortutako biomasa eta sortutako egurra, eraikin publikoetan, instalazio publikoetan, eta erabiltzen dute, hori hornitzeko. Baina gauza bada biomasa maila horretan kudeatzea, hau da agronekazaritza bezala, edo agroekologia bezala. Gauza bada maila motzean, laburrean, hurbilean egitea proposamenak, eta beste gauza bada egitea makro moduan. Makro moduan badakigu ze arriskua dauden alde guztietatikan. Mikro moduan, eramangarriago da, baina ez da iguala inefiziente, egin beharrean hemen mikro, gozen dana batzera, horre bere arriskoa ditu. Guke biomasarena, bai, kasu horretan adibidez, gonbidatu genitun, eta sistema horrekin ados gaude, ez gauden ados da, sortzea sekulako makroplanta bat, eta han eramatea hondakin guztiak eta monolaborantza hortara bideratzea porcentaje bat, eta gero enpresa horrek nolako, gero horren urrats klimatikoa ere, estaliko dugu beraie propio moztutako pinuen eta zearekin, kontra esan bada guretzat. Zer gehiago,
Hemen bate, bueno, Manrique gustó galdetu zula, ¿cómo encaja el bosque autóctono con el cambio climático? Porque antes el bosque autóctono era invasivo, etcétera, y ha habido variaciones, y claro, y tenemos, bueno, oso galdera zaila, iruditzen zait, esan dako alen, ez? Guk egiten dugun norabide batean, pentsatzen dugulako hori dela hemen berez egon den baso mota bat, eta ez dauzkagu ez batzuk, oso ilogikoa irudituko litzaiguke, ez dakit nun esan delako hau oso resilientea da ona ekartzea, eta guk egitea halako intervenzio antinatura. Esaten dugunean gaixotutako pinadiak ari direla regeneratzen, zeinek erabaki du zer regenerazio mota dagoen hor. Pues lurrak baduka memoria baduka, eta hor, adibidez, nola da, erronkari inguruan dauden pinu alergorria, bertakoa dena, dirudienez, naiz eta modo masiboan produzitzen ari dan, han inoiz pasatzen bazarete, hainbat utxuneetan, argia esaten duen utxuneetan, aritza dator azpitikan. Zergatik izango da, bere lurraren historiaretan badagoelako referente hori. Orduan, ez dakigu, baso autotonoa zen mailan erantzungo dion egoera klimatiko honi, baina badakigu monolaborantza baina asko zubeto egingo duela, seguro. ¿Cómo paliar el desarraigo generacional? Bueno, da oso galdera ona, guk bota ditugu pista batzuk, esan dugu sektorea ja sartzen ari dela, eta gazte horiek herrira jetxi zirenak eta ikasketak egin dizituztenak, eta ja baserria askoz jota ikusten dute, bizitoki bezala, eta pista hon badaukate kotxegin joteko, bale. Baina hortikan aurrera, ez. Interesatzen zaigu lehen sektorea eta basogintza sektorea berpistea egurratik aparteko beste parametro batzuen bidetikan, beste etekin ekonomiko batzuk ere kontuan hartuta, aipatu ditugu hemen, zintzu izan daitezken bideak. Formakuntza funtseskoa iruditzen zaigu, eta orain, ziklo formatiboak, basogintzari buruz eta agroekologiari buruz eta lako historia, baina hori nork, kalo, eginda nolabait, orain esaten digutenean, ja, gaztedi honek ez dituela baloreak, ez da modu natural batean gertatutako zerbait, da egon delako bilakaera bat, eta bilakaera hori baloreen inguruan gertatu dena baita ere gertatu da lehen sektorean. Desmotibatu ditugu, esan diogu ez begiratu mendira, begiratu kalera, eta gero nahi ditugu erakarri, baina erakarri zer eskeniko diogu ba. Basotek eskintzen diona? Ez, egon zaite lasai, zure aitona kobratzen zuena, zu kobratuko duzu. Hori ez da estrategia bat de futuro, guretzat. Eta hori da bidali diogu mezua. Transizio energetikoari buruz, zezango nizuke, ez gara gu sartzen gehiegi horretan, zeren pentsatzen dugu askoz gai potoloagoa dela, gu basoetan zentratzen gara, eta nolabait transizio energetiko horrek dituen ondorioak basoa ikutzen duenean, behar bada gure iritzia ematen dugu, korredore berdeen inguruan, edo babestutuako zonaldeen inguruan, esaten digutenean, guazen karakaten jartzera, bi zea erraldoi, hor mobilizatu da jendea, baina normalean alde guztietari ez diogu heltzen, eguzki plakei, aizerrotei, nahiko lana uste dut daukagula basoen eztabaidarekin eta planteatzen alik eta gauza egingarrienak eta posibleenak, ez? Zer gehiago, unaek onura fiskalen asuntoarekin. Guzti otorre Costa Ricaren eredua jarri dugunean, pago por servicios de bosque, etcétera, eta baita ere, baso batek eukide dezaken erakarpen turistikoa begira, egia da, erakarri dezakegu jendea, kontrolatuz noski, ez dadin bihurtu turistifikazio masibo bat, eta bar, baina, horre inoiz, gu ez dakizuen, baina egin ditugu mozioak udaletxetan, bai moratorianen inguruan, eukaliptoaren moratoria, bai debekuan, bai lurrerosketetan, bai basogintza propioaren alde, eta bar, eta bar. Orduan, hor proposamen bazen, adibidez, gure, proiektu honetara, baso multifunzionalera, arrimatzen zen jendea erentzat, baserritar edo lurjabei, onura fiskalak eskaintzea, ibia ez ordaintzea, eta alako kontuak eta zergatik anez, esan duguna, basogintza industrialatik aratago urratsak eman nahi duenari, bagoazen laguntzera. Eta basogintza industrialarekin jarraitu nahi duenari kalteak sortzen, guazen zerga bat eskatzera.
enpresa kutsatzen duten enpresei exigitzen zaion bezala betetzea baldintza batzuk, baita hoiei ere zergatik ezin zaie exigitu, haizu, kaltetzen ari zara hau eta hau, orduan horren truke, hau eman. Bueno, gero Euskal Abertzalean, gure aldetikan, ez da dana kritika gobernuari, nik uste dut nahiko garbi esan dugula, behin eta berriro badagoela plan bat, 1994-2030, Eusko Jaurlaritzak onartutakoa. Zergatikan ez duzue hori jartzen martxan. Gu, berehala sinatzen dugu, sinatu behar den lekuan, baldin eta hor jartzen dian, 110 jarriko bali sikiera ere indarrean, aurrera pauso itzela egingo litzateke. Ez gaude horren kontra, ez gaude sistematikoki Jaurlaritzak esan duen guztiaren kontra. Adibidez, hori onartzen dugu. Ez dakit irakorri duzun plan hori, baina hor oso gauza interesgarria daude. Eta gu pentsatzen dugu, baso babesdeen figura aldarrikatzen dugu, guk aldarrikatzen dugu. Bere garaian hori Jaurlaritzak aldarrikatu zuen, eta egin zuen plan bat, txosten bat oso interesgarria alde batzuetan. Eta esaten dut, guretzat aurrekaria da, orain leheneratze legea Europan bertan behera bota dena, hau da horren, ezakit nola esan, horren parekoa izan daiteke. Lasai, eta zergatik ezin dugu guk egin. Baldin badokagu ja diseinuak eta diagnostikoak eginak, bere garaian oker geizki baldin bazegoen lurra, ez dugu pentsatuko orain asko sobeto dagoela. Ez? Hainbeste urte pasatu ondore. 6 urte geratzen zaizkigu. Goazen egitera alde horretatik zerbait. Eta zer gehiago. Aztu bazei zerbait olan bat emateke ez dakit. Zer utzi dudan. Eta gero dikotomia hori de kaletarrak eta baserritarrak nik uste hori ja gainditutako historia bat dela. Zakit nola esan, baserritarrak, ni baserritarren semea naiz, Eibarkua, eta badakigu baserritarrak asko eta asko industrietan lan egin izan dutela. Baserrian bizi eta kalean lan egin. Orduan, eta kalean gaudenok erosten dizkigu produktua beraiei. Eta gero eta gehiago lehen esan dudana. Oso importantea da, administrazioa egiten ari ez dena, hain zuzen, agroekologia eta kilometro zero hainbeste aipatzen dena, eta hor badugu harreman bat, ez dugu demonizatu behar ez bat eta ez beste, gu ez gaude horretarako. Gu nahi duguna da sinergia lortzea sektore guztien artean eta espektatiba berriak, egingarriak, eskaintzea eta ez egotea beti begiratzen egurrari. Hori baina askoz gehiago dago basoan, atera daiteke. Eta orduan, ni uste dut, bidea elkarrekin egin behar dugula. Hemen ez gara gehiago eta gutxiago, inor. Baina, ez, orduan. Pentsatzen dut, norabide bat hartu behar dugula, alik eta konsensuri zabalenarekin, eta urratsak eman. Eta ez geratzea, ezke, zue beti hau eta gu besti bestea, ez. Badaude erdibideak, frogatuta daude hemen, eta hemen dikan kanpo, gertu, hemen txe, peninsulan bertan ere, edo landetan, Frantzian. Orduan, muturka jarri beharrean, guazen elkarlana sustatzera. Mila esker, Edu, eta orain bakoitza izango dituzue 5 minutu, azkeneko galderan bat egin nahi badezueo. Elkarrekin Gipuzkoa, Miren Etxebeste Anderea. Marien gea. Zure dezu hitza. Eskerrik asko. Eskerrik asko erantzunengatik, eta ni insistitu nahi nuke, gero, argitzeko, ponentzian ondoren txosten bat agertuko da, non gomendioak egingo dira, gomendioak bati bat aldundiari, baita ere Eusko Jaurlaritzari, edo ze instituziori eramateko. Orduan, horregatik aldentzen izun, aproposa ikusten duzuen gomendioen artean jasotzea ere bai, klima aldaketaren legean aldaketa batzuk egitea edo ez egitea horren inguruan. Iruditzen zaizun, gomendioak egin beharko genituzkeen ildo horretatik. Lege hori aldatzeko eta korridor ekologikoak eta mendiak babesteko egin beharko litzateke edo ez. Aldaketa hori egin behar den edo ez horregatik. Eta hori da nire insistitu hor, eskerrik asko. Mila esker, Etxebeste Anderea. Nolain Alderdi Populartik, Iñigo Marrínquez, zure dezu hitza. Eskerrik asko, Maia Presidenta. Muchas gracias otra vez por las explicaciones.
Me quedo con sus últimas palabras, ¿no? Se trata de buscar sinergias entre todos los sectores, mirando hacia la diversidad, evitando los monocultivos y solo mirar a la madera. Me parecen unas palabras positivas que abren muchas puertas, sobre todo al entendimiento, y a que todos podamos sacar un poquito la cabeza en este mundo de la silvicultura y de los bosques en concreto. Mila esker, Manrike jauna, eta orain Eusko Sozialistatik Iñaki Ruiz, zure dezuitza. Eskerrik asko Garagarza jauna, erantzuna emateagatik. Simplemente nos gustaría, por último, ya por finalizar en este turno, creo que es importante destacar, como así lo hemos hecho en otras ocasiones, creo que también lo han hecho otros ponentes cuando han venido, que tener en cuenta que los bosques es una oportunidad que no podemos pasar y que también se nos ha pedido que viniéramos a esta ponencia sin prejuicios. Si no me equivoco, fue el propio señor Arrotia, el diputado foral de Equilibrio Territorial Verde, quien abrió esta ponencia al Día de los Bosques, que viniéramos todos y todas sin prejuicios, y eso creo que también es importante destacarlo. Incluso aplicarlo cuando escuchamos, cuando preguntamos, y no cuestionar también a los ponentes cuando vienen a hacer sus preguntas y demás, porque obviamente son todo opiniones, pero todas respetables y legítimas. Y nada más, simplemente quiero destacar esta cuestión y nada, agradecerle su labor a usted personalmente, pero también al resto de su asociación. Eskerrik asko. Mila esker, Ruiz jauna, eta orain Euskal Abertzalean izenean, Rafa Uribarren, zure dezuitza. Bai, eskerrik asko. Lehen esaten unean gizartea eta nik hala ulertu dizudalako. Nolabait kontraesan bat egongo baliz bezala kalea eta baserria. Nire baserritik nator eta badaki zer izan den basoa baserritarrentzat, inkluso monokultiboak, batzutan izan dira momentu batian diru iturri importante bat. Baina ni beti ikusi detena da baserritarrak asko maite dutela bere lurra. Ez dute etzaile bate gustatzen lurra izurratzea, lurra agortzea edo lurra zikintzea. Baina hori esan da, batetikan lehen, ez da eta agian ez dizute garbin galdera edo, baina baina inun jakitzea zuentzat zein dan eredu ekonomikoa. Azken ezin dugu ukatu ere baserritarra behar duela etekin bat atea, etekin minimo bat gutxin izatea behar dukate. Eta hori modelo bezala zein izango litzaken zuentzat, ze eredu izango zenuteken. Eta hori esan da, gero azken hitzak ere gustatu zaizkit, esan dezunean behar dugula elkarlana, ikuspegi ezberdinak izan dezakegu jende ezberdinak, eta erdibideak ere egonik, horiek ere agian landin barko direla. Besterik gabe, eskerrik asko. Mila esker, Uribarren jauna, eta orain EH Bildutik Eneritz Otamendi, zure dezuitza. Eskerrik asko. Ni ere bukatzeko gerituko naiz bere eduren azken hitzekin, eta nik erabat nere egiten ditut hitzoiek. Ni iruditzen zait behar degula elkarlana, behar degula elkarrentzun, eta behar degula sinergia horiek sortu, ez? Aurkakotasunak eta mesfidantzak bilatu baino alde guztietan iruditzen zaite lan handia degula konfiantzan eta elkarrentzutean eta denok onura bat edo nahi dugula gure lurralde honen baso politikari begira pentsatuta, horren ardatz horren bueltan, ez? Lan egin behar genukela iruditzen zain niri eta horrekin txegeldituko naiz nire bukatzeko. Eskerrik asko. Mila esker, Otamendi Anderea, eta orain Foru Aldunditik Arantxa Aristimuño, zura dezuitza. Kaixo, bai, danok positibo nitsi dezu, eta nik komentario txiki bat egin nahiko nuke, eta galderarik ez dut luzatuko, ze hemen esan da, eta guk geuk Foru Aldundi bezala
gonbidatu zinuzten zuek eta geure buru ere zentzu hortan enplazatu gendunez, aurre iritzik gabe eta etorkizune alik eta elkarlanen eta osatzeko intentzio horrekin, ez? Egie da, hasi berri gehala eta gaur 3. ponentzie deu, norbeak bere zeatik errealitatetik, bere iritzik eta emango dizkigute, baina ni bai eskatuko nukela eta mai honi eskatuko niokela bereizteko mesedez, iritzi horiek noiz dien legitimatutako edo ezakit nola deitu iritzi batzuk eta noiz dien, oinarri bat duten iritzik, ez? Eta gaur, eta adibide bezala jarriko dut, eta nahi, balako kezka puntu bat sortzen diate, eta gaur esan da adibidez ez, lehenengo sektorea abandonatuta daola, basotik dirue irabazteko sortudan enpresa bat dala, baso zainek jartzen dituzten isunek kajoian sartzen ditugula, ez? Orduan, bakarrik hori, iritzi guzik diela errespetagarrik, noski, eta iritzi hoien gainen eraiki beharko deula etorkizune, baino aldan neurrin iritzi hoiek oinarri bat eduki dezatela. Eskerrik asko, Aristimuño Anderea, eta orain, Rafa, Edu, dituzu 10 minutu bukaeran azkeneko hontan nahi dezuna esateko. Bai, etxe besteri erantzunez hori transizio energetikoaren lege hori eta bai pentsatzen dugu urratsak eman behar direla gure ikuspuntutik noski naturari eragiten dizkioten proiektuak modu txikitzailean maintzat edo kaltegarrian eragiten badiote, esaten badugu gauza bera monolaborantzari buruz, zer ez dugu esango alako batean, makroproiektu bat ezarri behar bada, ez dakit ingurumen azterketa bat, nolabait behar den bezala edo berme gutxirekin egiten baldin bada edo ez dakit nolabait bere momentuan esan zenean onura orokorreko planen aurrean iaia dena balio duela. Gu pentsatzen dugu, gure esandakoa korridore ekologikoak, erren natura, biotopo eta hainbat elementu naturarekin lotutakoak eta onartutakoak printzipioz lehenetsi behar direla. Eta gu geu gara lehenengoak, nolazbait, guk egiten dugun jardunarekin konservaziorako basoak edo landatzen saiatzen garenak eta orduan kontrazen litzateke onartzea horren kontra dijoan lege bat, ez? Ez dut esaten lege osoa dijoanik horren kontra, baina ikutzen dionean basoari lehen esan dudan bezala, begiratu behar da beste modu batean. Gero, Rafa Uribarren komentatutakoa, eredu ekonomikoaren inguruan, gu batetik gu gara voluntarioak, ez daukagu inongo liberaturik, ez daukagu dirurik inor liberatzeko, azterketa horiek egiteko, saiatzen gara, normalean, saiatu izan gara, unibertsitateko ekonomilarien gana joaten eta baina egia da, realitatea da, lanpetuta daudela, zailtasuna dauzkatela, nolabait bere denpora dedikatzeko, gu planteatzen dizkigun hainbat gauzetara, eta gu, aditua gara hainbat gauzetan, baina behar bada igual, ekonomian konkretuki, ezin dugu esan eredu ekonomiko bakarra dagoenik. Guk esaten duguna da, ezin dela izan bakarrik eredua egurrari begira dagoena, soilik, eta behar dugula, hemen azaldu dudan bezala, beste eredu batzuk, indarrean daudenak beste leku batzuetan, gehigarri moduan ere, planteatzea, kolektiboari, lur jabei, eta esatea badaude beste irtenbide batzuk posibliak ere. Igual lan gehiago eskatzen dutela egur landaketa baino? Seguru aski gehiago eskatzen du. Baina herri batek aurrera egiten du, baldin eta jendea argi baldin badago ez lotan, itxaroten diru kopuru bat urte bukaeran. Guk uste dugu jendeari aukerak eman bara zizkiola. Bestela egiten ari garena da paternalismo batean erortzea, nik kudeatuko dut, eta zu lasai bizi. Lasai bizi eta pentsatu beste gauza batzuetan.
igual eman behar digu aukera jendeari, gusten dugu baietz, eta izan behar gara proaktiboak eta eragileak sektore horretan ere. Eta hori da, rezetak ez daki dauden, baina hori da jarrera, eta hori da ni uste bultzatu behar dena. Eta aipatu dugu ziklo formatiboena, aipatu dugu diru laguntza beste modu batean planteatzerena, eta uste hortikan joan behar garela. Eta besterik gabe, mila esker guztiei onartzeagatik hemen gure iritziak edo gure proposamenak eta hurrengo arte. Mila esker, Edu, zure ponentziatik, eta, alduen beste guztioi, arratsalde on bat izan, eta... animo. Jala, hurrengo arte.